Arratsalde on danoi. 2024ko otsaileko 29ko udalbatzai emango isegu hasieria. Oraingo hontan 6 punto dakau gai ordenean. Lehenengo ondoren akten onespena, 2 akta dakau, urtarrileko 25koa eta otsaileko batekoa, ezohikoa izan zana. Bigarren puntuan, udaleko erabakita kudeaketan berri ematea, hemen hilero bezala agertuko dira ebazpen desberdinak eta udal jardueraren kudeaketako zenbait egintza. Hirugarren puntuan, Mutrikuko oinezkoen guneetako sarrera mugatua arautzeko ordenantza, alegazioak eta behin betiko onarpena. Laugarrenean, DBGesa eta Mutrikuko udalaren arteko Euskal Kostaldeko UNESCO Geoparkearen helmugako jasangarritasun turistikoaren lana garatzeko lankidetza hitzarmenan, bigarren gehigarrisa. Bosgarrena, martxoak 8 gobernantza feminista helburu, erakunde adierazpena, EH Bildu alderdi politikoak aurkeztua, eta 6. erregu galderak. Hasingo gaurduan, lehenengo puntuan, aktak, ohiko aktan zerbait zuzentzeko, jasotzeko, inigo, ez da ere. Eta bigarrenean, ez ohiko otsaileko lehenengokua? Ez, bale. Aktak orduan onartuta horre jarraitzuko dugu. Udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematea, hor dakau urtarrileko 2024ko urtarrileko alkate ebazpenak, batetik 31. Gero dakau hirigintza alorrekoak, abendukoak, honedia 2023ko abendukoak, 159 txikasi eta 171 arteko 23 ebazpen, eta azkenak ongizatekoak, urtarrilekoak, batetikan 6. Hemen zehoze, jasotzeko? Bai, bakarrik galdetu hor ikusi dugu, dekretuz onartu zela mugikortasun plana, eta honen inguruko informazio handiriko dauz dakaula. Eta zer den onartu dana, dokumentu badagoan, edo zebazta dagoan, edo, zinbaz, hori galdetzea. Bale, igual batzordian, dagokizon batzordian erantzungo dugu. Bai, hobeto, bale. Jasota gelitzen da eta erantzungo da, bale. Besteik? Inigo? Ez? Bai. Udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza, pasauko dugu rondatxo bat ingo dugu, bakoitza bere alorreko gauzak komentatzeko. Hasiko nahi niri jakin, migrazio arlotikan, otsailak 8 jarri gendun martxan, atzerritartasun aholkularitza juridikoa, SOS arrazakeriakin batea, hilian 2 aldiz egongo dira hemen, 2 ostegunetan, 2 astian behin, Kondekaleko 18. Zenbakixan, horko bulegoan ikasgelak dozen eraikin hortan, eta beuren zerbitzu eskeniko dugu 10 ordu biseta, hori 2 astian behin. Eta feminismo arlotikan, nahi noan martxoak 8ko egitaraua azaldu. Martxoan 3, atzaldeko 5, Gaztelekuan eskutikan egongo da Mutriku morez margotzen ekimena. Martxoak 6, ez dadin bizitza eten liburuaren aurkezpena, eta solasaldixa emagunean, hau eman eskutik. Martxoak 8, egunean bertan, eman eskutik baitxan, goizeko 8etan itxaplerua eta txurruka morez jarriko da, itxaplerua botako da eta txurruka morez jantziko da. 11:00 arro gaude ekimena, Goiko plazan, Mutrikuko BH institutoan eskutik. Atzaleko 7etan, emak antolatuta, manifestazioa hasiko da emagunetik Goiko plazaino, Marimatraka batukadeakin batea. Eta egunean ziar, zuhaitzak apaitzen ekimena, Xabiel Eskulan taldeko emakume kultur elkartearen eskutik. Gero, martxoak 11, atzaldeko 6:00, Lotuneren 3. bilera irekisa egongo da. Martxoak 20, atzaldeko 6:00, Erresistentzia, Erromania eta Feminismoa solasaldixa kulturretxean.
Eta martxoak 22an, atzaldeko 6 naiz da karteletan, atzaldeko 7 kultura agendan 7 agertuko dan, magmamia bakarrizketa egongo da kulturetxean. Nahi noan eskertu, talde desberdinak egin deuen esfortzua udalakin batea, ekimen honedanak batea ateatzeko, eta batez ere, martxoak 8 egun hontan, lehenengo aldiz, beuren ekimen bat aurrera eramango deuen, Zabiel Eskulan emakume elkartiai. Bueno, atzalde hon danoi. Kirolari lotuta, larun bat hontan, martxoak 2, atzaldeko 3:30, 39. atxukalesari izango da Mutrikon, txirrindu lasterketa. Aurten ere partaidetza handixo espero deu. Orduan, animau danoi, txirrindu lasterketa hau ikuste etortzia. Txirrindu laizai lotuta, nahi dugu aprobetxau, zorionak emateko Ander Albizu, Pazosi, Espainiako bizikleta pista txapelketan lortu duan 2 urreko domina, zilarreko domina bat eta brontzeko domina bat. Zela larun bat hontan dakaun atxukale txirrindu lasterketa, aprobetxako oreu egun hau, Ander Albizuri tokatzezakon errekonozimentua emateko. Garapenei lotuta, Merkatu Plazako Merkatu Plaza berritzeko 2 enpresa aurkeztu dira. Atzo irik izan azkenengo sobria, orduan hurrengo honetan esleituko da proiektua aurkeztutako 2 enpresatetkan bati. Azkenian helburua da, Aldana Uruen Aztia obraken, ekaina 30 gainean do, eta ekainako 30eako obrak bukatuta behar da. Hala ere, hemen esan duen bezala, baitxa ere prorroga bat eskatu da, aberaldan proiektua ejekutatzeko epia atzeratu. Ez bakarri Mutriku, baizik eta beste herri batzuekin batea. Obra martxan dozen bitxartian, bertan dozen merkataritzai irteera bat eman zakue, bai birlokalizatureu, birkokatureu 3 merkatarizak, bai Perraz, bai Iratxe, Lora Denda eta bai Itxasne frutategia. Eta, juntzan aztian hasi zian toki berritxetan lanian, larun batien eukinoan aukeria 3 eoteko eta nahiko gustora zozen. Pentsat aukeria dakae, beuron merkataritza salmentak aurrera emateko. Eta azkenengo puntua garapenai lotuta, konfirmatu, Berdeleuna apirilak 6an esango dela. Urtero bezala, azkenengo urtetan endan formatu berdinean, engora apirilak 6ko ekimena, egunez engora Berdeleuna, ospatuko erodan artian Berdeleuna, eta, aztian zihar, makina bat, oain bat ekitaldi ongoria, berdelai lotuta. Atzalde hon danoi. Nik nire partetikan esan korrika badatorrela, martxoak 20an pasatukora Mutrikutik, aste azkena, eguerdi partian. Eta korrika datorrenez, korrika kulturalan arira, ekintza ezberdinak izan ditugu azken 2 astetan, Bizkar Zoro filma eta Anonim Popularren kontzertua adibidez. Eta ez da izango bakarra, ze martxoak 17an egongo da bakarrizketa bat, Zabieleko ganbaran, Euskaldunen jatorria, historia eta irria, eta honen sarrerak laster jarriko dira salgai. Horrez gain, korrika kulturalan barruan, korrika batzordiak ere antolatu ditu beste ekimen batzuk, eta horietako bat da, bitxartikan martxoak 10 bitxarte, egongo dan erakusketa bat, Zabiel Kulturretxean, korrika historikoa izenekua, eta baitxa ere, martxoak 19an izango dan korrika txikia.
Horrek izango zian, korrikakin lotutako ekintza ezberdinak. Horrez aparte, martxoan ere bai, geuretik sortuak proiektua dator mutrikura. Proiektu hau, udalbiltzan proiektu bat da, Euskara Utzian eindako artia eta kulturaren sormena, ekoizpena eta edapena sustatzen doan zirkuito bat. Eta zirkuito honen barruan, 2023an etorri zan mutrikura Edorta Jimenez, eta beak hemen egonalditxo bat egin zoan, eta horrekin holako novela laburtxo bat idatzi deu, eta 2024ko urtia da udalbiltzako geuretik sortuak proiektu honen barruan sortu dian lan ezberdinak erakustekua. Eta hori dela eta, mutrikura adibidez etorriko da martxoak 15-etikan 22ra komiki erakusketa bat, eta komiki erakusketa horren hasiera emango deu Einaut Aiartzaguena komikigile batek, eta bertan bere komikisa aurkeztuko dugu. Horrez aparte, beste ekimen batzuk ere egongo dira apirilean zehar eta maiatzean zehar bai Arrixan. Eta gero bukatzeko, esan, hezkuntzatik ere bai jardunaldi batzuk antolatu diala, haurretan nerabeen heziketan bide lagun, eta jardunaldi honen barruan, daukagu lehenengoko hitzaldisa, martxoak 12an, Nerea Mendizabalek emango doana, beldurrak haurtzaroan. Eta apirilean eta maiatzean beste hitzaldi tailer batzukin jarraitzuko dugu. Arratsalde on denoi. Gobernantzatik pixkat egun hauetan, igandean badakizuen bezala agertzen hasi ziren argazki batzuk Debarutuan errepideko sokaboiana, jarri ginen kontaktuan segurtasun saiakin, eta bastante azkar mugitu zian, eta astelen bertan aldundiko teknikaixak etorri zian pixkat analizatzea eta behiratzea zeintzan egoera. Egoera, estudio hori da gero jaso dugu informazioa, ez da asko, baina, printzipioz, bidegorria itxita jarraituko dugu guztiz, eta errail bat ere bai, txandazkako bideratuta trafikoa, eta, ematen denaz, eman diguen informazioa euste hormak barnealde arte bastante kalte daka, eta horregaitik emergentziazko prozesu bat iriki dugu aldan eta azkarrenak konpontzeko. Orduan, daude itxuiten pixkat guraldia baretuta egonkortzia lanian azteko. Galdera ondisa da, behin azteianean lanketa, konponketa lanak, errepidea guztiz itxiko duen, hori da aurrengo galdera gukin dauna, eta alaxe bidalduko jau diputazioai, ze horren inguruan ez dakau berririk. Orduan, dakiguna da, printzipioz, oaingoz, behintzat, errail bat itxita jarraituko gula, eta bidegorria ere bai. Eta, hemen nagola pixkat nahi dut azpimarratu, egun hauetan asko aidalaiko ikusten jendia pasatzen da bilela handik, eta kontu zibiltzeko berez ezin dela pasa, eta behiratzen magu ebera, izugarrezko zulua daola, eta ez dakigula ze puntutaino sostenituta dagoen bidegorrixa, orduan, pixkat, kasu iteko behintzat, teknikoak aipatu duten bezala, bidegorrian ez ibiltzeko mesedez. Arratsaldeon, hirigintzan, irisgarritasunean dakau hiriagerreko igogailua ia bukatzen da. Azken detailea faltari, hor barandila batzuk geuriak, lehengo zarrak konpondu bihau eta banko batzuk epini, eta hori ja bukatzen da. Jose Maria Alzio Barku, bizpairu hilabete barru ja bukatzeko aurre ikusita da, ez? Eta gero ondoren, Gaztainetako igogailuakin jarraituko da. Aurre proiektu bat egin da, eta gerokun exekuzio proiektua idatzen danean, ja esleituko da, ja obri jarraitzeko. Horrekin batera, beste igogailu batzuk dakau, ja planifikauta, urrengo urteetako. Gero ikusiko ero, lehentasune batai, ero besti eman. Gero, ekologian dakau, bi lur zailetan lanean gabiltz, bata Artzainarreka eta beste bat Ormolako Potzuko eremuan. Biak arantzariko teknikariek bideratu dituzte eta honen helburua da biodibertsitatea hobetzeko, ez? Gero, horrekin lotuta, mutrikun lur zail ezberdinan azterketa
nahi dugu egin, ez? Bai publikoena eta baita pribatuena ere, eremu guztia. Lur sail bakotzearen erabilera egokiena zehaztuko da, honela. Eta udalak lurrak erosteko kriterioak zehaztuko dira horrekin, ez? Kriterio horrekin. Bien. Gero, birziklapena, beste gai bat, dagokionez, Debabarrena mankomunitatetik gaur egun mutriku da datu honenak dituen herria. Birziklapen tasa eguneko 73koa da, eta helburua da 2027ko urtera begira eguneko 70a iristea da. Gero, honela, gaikako bilketaren datuak hobetzeko eta herritarrak kontzientziatzeko proba piloto bat martxan jarriko da mutrikun, mankomunitatearekin lankidetzan. Maiatzaren hasieran implementatzea espero da eta ontziarinen edukiontzietan dispositibo berri bat jarriko da. Bertatik, botatzen diren ontziak ondo birziklatzen diren ala ez zehaztuko duena. Hurrengo asteetan, udalak ekimen desberdinak martxan jarriko ditu. Udaleko mankomunitate ezberdinetan jakinaraziko da. Azteko, bixar hasiko da lehenengoko ekintzakin. Ontziarinen edukiontziaren bolketa egingo da Txurruka plazan. 11:00 ordu bateta. Eta horrekin hasiko gea, hurrengoko asteko beste ekintza batzuk, beste auzo batzutan. Bale, ondo. Aurrera jarraituko dugu, 3. puntuan, mutrikuko oinezkoen guneetarako sarrera mugatu arautzeko ordenantza, alegazioak eta behin betiko onarpena. Hau gobernantza batzordean landudan gai bada, eta Inarrek emango digu honen berri. Arratsaldeon berrize, gogoan aukiko zuen bezala abenduko udal batzan mutrikuko oinezkoen guneetako sarrera mugatu arautzeko udal ordenantzai hasierako onarpena eman genion udal batza hontan, eta beti bezala denbora bat eduki berdeu jende aurrean, batek alegazion bat edo zerbait baldin badauka. Kontua da, egun bat, uste azkenengo egunean, aurreko egunean, alegazio berri bat sartu zen, zigun denbora eman aurreko udal batzan sartzeko gai puntu bezala, ez genulako landu, eta baino hontan ekarri dugu gobernantza batzordean landuta gero, eta txosten juridiko bat eskutan dakaula. Alegazio hau dator elkartu, elkartetikan, hau da Gipuzkoako desgaitasun fisikoa duten pertsonen federazioa, eta hauek alegatzen duten, gehitu nahi dutena da 8. artikuluan, gobernantzako 8. ordenantzan 8. artikuluan, artikulu honetan baimenduen inguruko artikulua da, zeintzu dauden baimenduta, eskatzen dute gehiketa bat egitea, nola baite bai mugikortasun mugatu duten pertsona guztiei sarrera mugatu hori kentzeko, baimenduak izateko, inolako ordutegi gabe eta denbora mugari gabe. Pixkat hori da eskaria. Nola baite bai, ez eukitzeko inundik, ez dakit nola esate duten exactamente, baina esate dute ez lagatzeko pertsona hauei gune horreta sartu ezintasun horrekin, ez? Orduan, pixka landu dugu eta da gai bat sentsibilidade asko behar duna, baina bestaldetik ikusten ditugu, badaudela puntu batzuk, askotan olako gauzak gunia ikusi gabe sartzen dian alegazio batzuk izan lehizkela pentsatuaz. Zergaitik, dano dakigu gure alde zarran, ez da aparkatzeko guneikan behin itxita dagoenean, 2 plaza bakarrik gelditzen dira merkatu plaza inguru hortan, eta ez da leku bat, beste herri batzutan guneak izteianean, daola ez dakit, kulturgune handi bat, pasuan badaudela gauza pila bat, gelditu biharra izateko eta igual iristeko zailtasuna dela. Oinarrian esateko ez da pasoko leku bat berez. Goizetan irikitzen da, pixkat erraztasun bat emateko jendiei, baina printzipioz peatonala dan gune bat bezala konsideratze dugu. Eta orduan, pixkat txosten juridikoare horti dijoa eta gobernantzan komentatu genunez, ez dugu ikusten mugatze bat dagoenikan pertsona hauei,
gaur egune bere sola dago. Gaur egune pivotia jartzeia eta hola egon da azkenengo urtetan, lehentzan pivote hidraulikoakin, gero haiek izorratu zian, pivote normala jarri zian, eta hoain sistema berri bat da, baina berdin izaten jarraitzeu printzipioz mugapen hori. Gaurre ezin dugu esartu ez inorrek ez baimenduak eta inorrek. Zentzu horretan, baimendu egingo dira hemendikan aurrea. Ez gai kentzen, baizik eta oain arte sartu ezintzean jendeare sartu izango da baimenekin. Eta hor, adibidez, txartel urdina, desgaitasuna duten txartelan dakaten jabe horiek, bertan bizidianak sartu izango du, leheno zailtasun gehiago zekaenak. Oain kamara bitartez, baimenduta gongoia, eta bertako egoliarrak ez dugu inongo problema igan eukiko behaien etxe eta iristeko. Horretaz gain, kulturrek italdin bada honean, hauteskundiak egoten dianean da irikitzen danean, horrek berdin jarraituko dugu, esanet, baimen berezi horiek aurre ikusteia ordenantzan, eta eskari bat eginez, inongo arazoi gabe, esanet, inorre etzaio mugatuko, biherren bat balin badaka bertara sartzeko. Hortako, ez dago inongo zeikan ikuste duguna da, de facto ja mundu guztiak, txartel honen jabiek, de facto mundu guztiak sartu alizatea edozein ordutan eta denbora mugagabe, pixkat gehiagizkoa dela, kontutan hartuta gure eremuan nola dan, ezagutza hortatik. Orduan, guzti hau ikusita, pixkat, gure proposamen, txosten juridikoan proposamena da, eta gure ere bai, elkarteak aurkeztutako alegazio honei, ez onartzia, aipatu eten bezala, betire eozer gauza da honean, inorre etzaio ukatuko sartzia biharra dagoen bitartean, eta, pixkat gure aldetikan hori da komentatzeko, ez dakit zerbait dakazuen Jon eta Inigo. Ez, azkeneko planua, uste zen nola berdina ez, ja, 2 urte dela ordenantza hau lantzen hasi ginela, 2 urte baino gehiago eta luze itzen dagoela. Osea, behin goz ja martxan hasten dan eta ez da gizma, buelta eman dixo, baina ja, bai, luze doitzen. Baina, ez bestela alegazioekin ados, eta gure aldeko gotu. Bai, gu bai berdin, pentsatzen dugu. Osa, konpartitzen dugu gobernantza batzordean aipatutakoa, eta egon zan horren inguruko debatia, elkarteari errespetu guztiekin, nik uste dute debatitu ziren erizpideak nahiko zuzena diela. Beti ere, inarrek apatu duen bezala, salboespenak egongo dira, eta atendituko dira. Suposatzen dugu hola izango dela, eta horre kontutan eukita, martxan ipintzen da, behingoz. Bale, boska bengo dugu orduan. 3. puntua, txosten teknikuak eta gobernantza batzorde informatzaileak emandako irizpena jarraituz, aurkeztutako alegazioa ez onartzia eta mutrikuko oinezkoen guneetako sarrera mugatua arautzeko ordenantzaren aldeko bozkak. Hau batez, onartuta. Bale, 4. puntuan, DBGSA eta Mutrikuko udalaren arteko Euskal Kostaldeko UNESCO Geoparkearen helmugako jasangarritasun turistikoaren lana garatzeko lankidetza hitzarmena. Aitorrek emango digu azalpenak garapeneko batzorde buru moduan. Azkenian esan behar dugu, hitzarmen hau, lankidetza hitzarmen hau, 2023 urtean sinatu ginen bezala, 2024 urtean sinatuko, baina 2023 urtean urten zeuen diru laguntzai. 2023 urtean diru laguntza berrizak urten zeuen, eta azkenian DBGSakin diru laguntza onta aurkeztu ginen, bai Mutriku, bai Deba da bai Zumaia. Orduan diru laguntza horrek lortu ginen, beti konbenduko proiektuai lotuta, eta 2023 urtean lortu zian 400.000 euro diru laguntzetan. Orduan, 400.000 euro horrek jongoria azkenian konbenduai lotutako proiektuai, bizitarian arretarako Nautilus Interpretazio Zentroako, eta bai diru laguntza hortan lortu zuen beste 180.000 euro
Deba Mutriku eta Zumaian artean banatzeko urrengo ekintzak aurrera emateko. Lehenengo esango zen energia berriztagarriak eta efizientzia garatzeko, bigarrena ibilgailu elektrikoentzako karga puntuak ipintzeko, eta hirugarrena zerbitzu turistikoen digitalizazioa eta pantalla taktilen implementazioa etxeko. Orduan, juntzan urtean, 2023 urtean, sinatu ginen hitzarmena zen 2022 urtean urtentako diru laguntzena, eta 2024 urtean sinatuko horren hitzarmen esan gora, 2023 urtean lortutako diru laguntzena. Hemen Jon. Bai, puntu honetan esan, etorri gehala pentsatzen abstenitzia, ze badakigu tramiteko goza dela, eta ez dago proiektu honen kontra gozanik, ez da gutxi ere, baina gobernazio batzordekan pasatu zen, eta esan asmatu zerren inguruan zan azaltzen, eta dokumentazioan ere zaigu bidali dokumentua, orduan ezin izan dauz irakurri, eta entzunez ere zakigun oso ondo zer zan, gutxu ere komenduko oso zer, baina azalpenik ematen ez da asmatu. Orduan, oin eman dezu azalpenak, eta, zatara irutzeko abstenitzia, eta alde bozkatuko dugu, baina, hori, ez dela gaixa igual behar bezala landu, eta ez daula dokumentazio ere jaso, eta, bale, bozkatuko dugu, baina, bai, pixkatola. Gure partetikan, batzordean aipatu zen, gutxi gara bera, museografia lantzeko diru laguntzak zirela. Eta, informazio, pizkat arraro egiten zitzaigun guri berriz bozkatu behar izatea hitzarmen honen ingurukoa, eta, gu kontutan eukita DBGsa dela agentea, ezinbesteko agentea, nesteko diru laguntzak kudeatzeko, eta udalak beste biderik ezin duela topatu Europako diru laguntza honek kudeatzeko, eta kontu honekita, oin aitorka aipatu duen bezala, zetarako dan, zehazki zetarako dan, guk aldeko boska ingo dugu, proiektua, komentuko proiektua interesantia da kaulako, propio eraikinakin eta gero ondorekoakin ikusiko dugu. Bale, oso ondo. Bozketa ingo dugu orduan. DBGsa eta Mutrikuko udalaren arteko Euskal Kostaldeko UNESCO Geoparkearen helmugako jasangarritasun turistikoaren lana garatzeko lankidetza hitzarmenaren aldeko bozkak. Aho batez, hau ere. Aurrera jarraitzuko dugu, 5. puntuakin. Martxoak 8 gobernantza feminista helburu erakunde adierazpena EH Bildu alderdi politikoak aurkeztua. Zaintzen krisi batean murgilduta gaudela dioten ahotsak aspalditik datoz, eta toki desberdinetatik. Baina ez dira atzokoak krisi honi erantzun nahi dioten mugimendu eta ekimenak. Hala ere, nabarmendu nahi dugu, pasaden azaruan, zaintza sistema publiko komunitario ardatz, Euskal Herrian greba feminista orokorra aitzindaria izan dugula. Bizitzari baldintza duin eta justuetan eusteko apustua egiteko unea da. Horrek begirada feminista eskatzen du erakundeetatik, bultzatzen ditugun politika guztietan. Diskurtso hutsaletikan, elkarlanerako eta sistema publikoaren defentsarako bideak ezarri eta eraikitzeko garaia da. Gure herrian, ere, lanketa sakona egin zen, bi dimentsiotan ardaztu ziren aldarrikapenak. Alde batetik, eremu pribatuan, emakumeek familia eremuan bereziki egindako lan ordaindu gabea ikusaraziz, eta bestetik, feminizatutako eremuetan egindako lan ordaindu prekarioa salatuz. Argi geratu zen, herritar guztien bizitzek ez dutela berdin balio gure herrietan, eta emakumeen gainean erortzen dela zaintzaren lan karga gehiena. Honek dakarren ondorioetako bat, feminismoetatik izendatutako lanaldi bikoitz eta hirukoitzak dira, beste gauza batzuetan emakumeei haien denbora eskaintzeko aukera kenduz, izan lana ordaindua, militantzia politiko-soziala eta bar. Hau da, boterea zentzu zabalean eta gaitasun politikoak sortzen dituzten alor horietan guztietan egoteko aukera murrizten zaie emakumeei. Honen eraginez, denboraren banaketa desparekoak gertatzen jarraitzen dute,
eta emakumeek zaintzen ematen duten denbora horretan lan hauetatik ardurarik hartzen ez duten gizonek boterea metatzen jarraitzen dute. Egoera honen kontziente izan behar dugu eta horri erantzungo dioten politika publikoek emakumeek boteretzera ere eramango beharko lukete. Horretarako ezinbestekoa da gobernantza feminista aurrera eramatea. Gobernantza feminista berdintasun politiketan historikoki kokatua izan da. Berdintasun planen zutoinetako bat bezala eta honi gobernu ona esan zaio. Egiteko moduei, egiten denari baino gehiago begiratzean datza. Demokratizazio prozesu bat da oro har, lehentasunak definitzeko beste begirada bat. Jarduteko eta lan egiteko prozeduretan aldaketa. Gobernantza feministari buruz ari garenean, lidergo transformatzaile bati buruz ari gara, eta beharrezkoa da ikuspegi feminista txertatzea aurrera eraman nahi dugun prozeso subiranistan. Garrantzia eman behar diogu publiko eta komunitarioaren arteko harremanei, elkarrekin sortzen diren bidegurutze berri eta ardura partekatuei. Ezin dugu ahaztu komunitatea ez dela norbanakoen batuketa soil bat, lurralde batean bizi diren eta menderakuntza sistemak sortzen dituzten eta bizi dituzten izaki taldeen multzoa baizik. Komuna kudeatzeko erantzunkidetasuna behar dugu, beraz, eta horretarako argi izan behar dugu politika bizitzaren eremu guztietan artikulatzen dela. Beraz, zehar lerrotasun erradikal bat martxan jarri behar dugu. Hau da, estruktura estankoak apurtu behar ditugu eta sail ezberdinen artean proiektu konpartituak eraiki eta kudeatu behar ditugu. Beharrizan nabarmen eta erronka handi hauen artean, gure herriak dinamika eraldatzaile eta partekatu bat abiatu behar du. Erakundeetatik alegin eta konpromiso hori aitortuz. Proposamenak eta aldarrikapenak jasoz, eta topaketa eta elkarrizketa guneak bultzatu eta indartuz. Horregatik guztiagatik, Mutrikuko udalak honako hau erabaki du. Berdintasun kontseilua sortzea, gobernantza eredu parte hartzaile eta demokratiko bat garatzeko asmoz. Mugimendu feministarekin batera, herri akordioarekin bat egin eta landutako puntuak espazio partekatuetan aurrera eramatea, zaintza mailetan besteak beste. Berdintasun zein barne planen bidez, gobernantza ereduaren inguruan lan egitea eta emakumeen boteretzea sustatzeko bideak ezartzen jarraitzea. Eta laugarrena, mugimendu feministak bidezko eta berdintasunezko gizartea lortzeko egindako eta egiten duen ekarpena eta lana aitortzea. Eta bukatzeko, herritarrak gonbidatu nahi ditugu, EMA mugimendu feminista, Mutrikuko ikastetxea, La Paz Horria aisialditaldia, Marimatraka batukada feminista, Zabiel Eskulan taldeko emakume kultur elkartea eta udalak elkarlanean antolatutako ekimenetan parte hartzera. Lehen aipatu ditudan ekimen danak. Jon? Ez, guk ondo ikusten dugu mozioan planteatzen dena eta gure aldeko botua izango dugu. Bai, gure partetik bai ondo ikusten dugu argudiatutakoa. Aipatzen da lankarga zaintzaren inguruko lankarga sama handiena, hori betidanik izan da, berdin jarraitzen du. Eta gero denboraren desparekotasun hori jarraitzen duela. Ondori, dakan agertzen dien, azaltzen dien, ondorixo guztiekin, guk konpartitzen dugu. Bosgarren puntua bozkatuko dugu orduan. Martxoak 8, gobernantza feminista helburu, erakunde adierazpena EH Bildu alderdi politikoak aurkeztuaren aldeko bozkak. Hau batez hau ere. Eta 6. puntuakin, hasiko gea, erregu galderak. Zehose baldin badakazu hemen, maitxik? Bai, guk hemen gauza bat nahi gendu komentatu, eta da, orain aurreko legealdixan, EAJak eta PSOEk gure bailaran bultzatuta, legebiltzarrean, debabarrenako egoera ekonomikoari buruzko ponentzia bat sortu zen, COVID-aren krisiaren ondorioz, eta pixkat gure bailaran erregenerazio ekonomiko bat edo bultzada ekonomiko bat emateko asmorekin, ez da, badauzkelako gure bailaran, eremu batzuk, batez ere Ibarren, da Zora Luzen eta daudena nahiko degradatuak, eta gure bailarako ekonomiak bultzada bat behar zegoelakoan.
Hor, legebiltzarrean urteetako lanketa bat egonda, alkate guztiak pasatu dira batzorde hortatikan, eta beste hainbat aditu eta hainbat pertsona ere bai. Eta hor lortu da konpromiso bat Eusko Jaurlaritzaren partetikan, gure bailara izendatu da ZAP edo Zona de Actuación Prioritaria, eta hor, datozen lau urteetako 24-26 milioi euro minimo gure bailara dedikatzea edo onartu da, eta martxoako oaingo, datorren hilako edo plan estrategiko bat lantzeko edo konpromiso bat hartu zen eskualde mailan DBGesak baitan, ezta. Iruditzen zaigu gau proiektu oso potolua dela, diru askokoa, ja martxoan goz, pentsatzen du ja lanketa hori egin dagoengo dela, badakigu beste herri batzutan lanketa hori partekatu egin dela, ez dakit, gu batzordean ez dugu honi buruzko informazioik edo jaso, lanketaik ere ez da egin, ez da modu partekatuan egin, da bakarkan hori nahi gendun mai gainean jarri. Ez dakigu zer aurkeztu duzun ere, gero enteratzen gendean, ikusiko dugu, ondo iruditzen zaigun edo ez, egokisak dian planteamenduak, baina behintzat nahi gendun ezan, lanketa falta hori behintzat gurekin behintzat ez dela kontatu. Ni neuk erantzungo izuet, igual azkenengo bilera internotan ibili nahi zelako. Arrazoia dakazu, urtiak dijoazte hau lantzen dijoala, baina dijoa lantzen baiara bezala. Hau da, ez da beste herri batzuk bai eukideuen olabaiteko behaien herri jantza proiektu zuzenak bideratu nahian ibili dira, aldiz guk ustet pixkat baiara guztian birlantze bat eukideula helburu momentu oro, ez geure herrixa bakarrik, betire hemen dazkaun proiektuak bideratzen, hor DBGesakin nintzian lanketak eta udalerri danak DBGesakin nolabaiteko bide bat proposatu zeuen parlamentura Eusko Jaurlaritza eramateko, eta dakidanagaitik Eusko Jaurlaritzatik nolabaiteko borradore bat edo zerbait etorri da, non ikusi dian proiektu batzuk behaiek adibide bezala aipatu zeuten, baina ez dia ezerre itxita emategunez, eta hor da biltz, mai politiko bat osatu da debabarrenean, SOE EAJ-ko alkatea, SOE-ko alkate bat eta geure alkate bat, eta hiruren arteko negoziak eta moduko baten sartuta gaude, eta hori da aurreko astearteko kontua. Orduan, proposamenak pixkat izan dira, alderdien proposamenak izan dira, eta ez dira izan hainbeste herrien proposamenak, ez dugu esarre lortuko debabarrena berriz indartzia, bakoitzak bere silborra biratu eta bere proiektu propio pertsonalak sartzen mali maitugu. Pixkat ikuspegi generiko batekin goaz. Eta aurkeztu dian proposamen horiek, gero hasieran proposamenak zean, gero zean adibideak, batzuk, bai dia herri batzuk, behaienak pertsonalki defenditzeko egindakoak, eta hor badago nolabaiteko negoziak eta maila hor dago, batzuk eta bestian artean, hemen betikoa da, proposatu dian gauzetan, batek gauzak lagaberditu bestiak lartzeko, ez du ezarri itxixa, eta gu gure aldetikan behintzat, Bildutikan behintzat, lanketa hau ikuspegi generiko batian egiteko proposamena buruen proposatu zen DBGesan, eta oaingoz nola ez dagoen ezer garbirik, erez, hor dago DBGesakin lanketa bat indana herri danakin eta urtetan datorrena, ez da ezer berrixa, guk ez dugu ezer berrixa sartu, eta hortan gabil, nahi bazue pasako zeizue DBGesakin nolabait onartutako proiektu hori, baina ez da gauza konkretuak, gehiago dia mugikortasuna hobetzia baiaran, zaintza hobetzia baiaran, degradatutako zonak ebai pixkat berriz ondo jartzia, eta guzti horren barruan, beti daude abizentxo batzuk, izentxo batzuk aurrateatzen dianak, baina ez da proposamen bat inda, 24-25 milioi horiek, sakabanatu 5 herrien artean, eta guk 5 milioiekin hau ingo dugu. Bakoitzak beria jute malimada eta ez bada ikusten osotasun batean, iruditzen zaigu zapan asuntuak ez dakala inongo zentzurik. Baina hala ere, esatizute, guk dakaun dokumentazio behintzat DBGesan landu zana eta aurkeztu zana Eusko Jaurlaritzan, ez malimada kasue pasako dizkegu. Hori dokumentu hori, ez duela etxetik, baina beste bide batzutik jaso dugu, eta hori ondo goz, hasierako lanketa da osnarketa hori izana, eta bost
helburu estrategiko eta hor zen klima aldaketa eta hainbat eremon birgaitza eta bar, eta hori ondo ikusten dugu, irizpide orokorrak, eta esaten duzun bezala, bailari ikuspuntutikan hori zalako justifikatzen zuana, ez da eskualtzatu eta nik nahi dut ez, bakoitza bere proiektuak eskatzen hastia zentzu gabe, baizik eta osotasunean eta bailararen garapen sozioekonomikoari bultzatutako hori. Baina gero entzun dugu ere bai, hori zen, proiektu konkretu batzuk, eta zen, hori ez dakit nondik hartzen da, ez dugu landu, ez dakik eta pixkat hortikan gehiago zijoan galderia edo... Bai, dokumentu hori o aurkezpen hori, lehen aipatu duten bezala, proiektu batzun izenak eta agertu zian, hasieran ematezuan hoiek ziala ingo zianak, eta geroko erantzuna izan zen pixkat adibide bezala jarri ziala, eta bialdudan dokumentazioan ez da agertzen inungo, bilera baten aipatutako hoiek, gero ez dira dokumentazioan ateatzen, ez zifra eta ez ezer ez da ateatzen. Orduan, pixkat, guri aipatu zitzaigun nahi izan zen, ez adibide batzu dira, ez ditugu konkretatu nahi, ze konkretatu da dokumentazio hau bialtzen bali madeu, gero norbaitek hartuko du eta hau egin arte zerbait finko bezala da, eta oraindik ez dago lanketa horretan. Orduan, gure egoera berdinean goz, gu ezin dugu, han komentatu zian gauzak, oso gainetik komentatu zianak, printzipioz esaten bali madeu, hau ingo da, eta hau ingo da, eta hau ingo da, eta gero bali mada egiten, esan deuna gugea, eta azkenean gurire borrau indizkigu dokumentazio hortatikan, orduan nahi baizue komentatuko izugu ze komentatu zan gainetik, baina ez da ezerre vinkulantia. Besteik ez. Ez da olako, ez dugu gehiago, nik uste gobernantzan komentatu genula zapan asunto, baina ez genuen gehiago zehain, zegoen dikan ez dago ezerre konkretua. Piskat opakotasun horren barruan aurkitzen nahi geha, derrepente gauza batzuk emateu inin berdiala, baina gero dia adibideak, baina adibideak ja zifra batzuk inagertzen dira, ordan nahiko gu geuk ere ez dakau oso klaro esan zian gauzetatik zer ringo dian exactamente, eta hori dan bidea ere bai, eta hori dan defendatu behar deuna. Ordan, jungoga komentatzen, eta dokumentazio gehiago dakaunean eta informazio gehiago dakaunean gobernantza dataz kanpo deitu behar bali madau, kontutan hartuko dugu. Zein inongo arazoi gabe, gainea. Bai, gure partetik bai, dokumentu hori, zuek badakazue, eskartuko nuke dokumentu orokor horri jasotzea. Gu konpartitzen dugu ikusmira hori, ikusmira orokor bat, baiarako ikusmira orokor bat aukitzea. Konpartitzen dugu, proiektu, suposatzen dugu proiektu bilatuko dela, transversaltasun bat, eta udalerri ezberdinen elkarkidetza, imaginatu nahi dugu, baina, zehaztasun gehiago nahiko nuke jarri, eta azterketa bat jakina, ja definitu aurretikan, azken definizioa izan aurretikan. Horretaz aparte gu genukan beste 3 puntutxo, aprobetxatuko, lehenengoa zen, azkenengo gobernazio batzordian, debatetxo baten inguruan, aipamen bat nahiko genuke egin. Debate hau zen, udaleko jarduera eta erabakien argitalpenari buruzko debatea. Gure galdera izan zen, udalaren lanpostu deialde batzuen inguruan. Lanpostu deialde honek datoz, administrazio publiko egonkortasun prozesuaren testu inguruan, eta gure galdera zijoan argitalpen inguruan. Eman ziguten azalpenak bertan, eta ikusi genuen udalak bere pausoak bete dituala. Hau da, Gipuzkoako boletinean argitaratu ziala baseak, egonkortasun prozesu honetan testu inguruan, nolan izango zian deialdi hauek, eta gero, deialdiak momentu hauetan daude egiten, hilabete hauetan, eta iragarri behar dira derrigorrez, legez, Espainiako estatuko boletinean, boen, eta hala egin da. Orduan, gure aipamena zen, gure proposamena zen, kontu honi izan da, adibidez, lanpostuen kontua, gizarte mailan gai sentikorra daila, ekarpen bezala nahiko genuke aipatu, esfortzu bat egin behar dugula guk, udalak, administrazio publikoa garean inean, alden eta edapen gehien ematea, honelako iragarpenei.
bueno, naiz eta derrigortuta ez egon, naiz eta gauzak ondo egin. Ze azkenian guk udal bezala auki aldugu percepzio bat, eta bueno, nik konpartitzen dut udalenen zinagotzi bezala, eta bueno, parte bezala, ongi dauela gauzak egiten, baina behar bada igual kanpotikan percepzioa aldakor izan daiteke, eta bueno, hori izango, gure ekarpen izango zen, esfortzu bat egitea argitalpenaren inguruan. Eta gai batzutan, indar gehiagokin. Bai, gero, justo lanpostu dialdi honen inguruan, idazkariak azaldu zigun nolan, azkenian onalako informazio iturri zehatzena IBAPA dela, administrazio publikoa praktikoena, eta hori kontutan hartzen dugu. Baina, uste dugu, batak ez lukela kendu behar, besteak kendu behar, eta hori izan lehenengo ekarpena. Bigarrena, azkenengo udal batzan, egin genuen aipamena landaketa, gure ustez, legez kanpoko landaketa baten inguruan, oindikan Mutriko Naturtaldeak egin zuen salaketa hau, ez dugu erantzunik jaso, eta berrestu nahiko genuke. Bai, zer baldin bakazu esateko? Bai, hori gaxa ja barakau teknikariak irigintzakuk ingabiz. Claro, ez bakarrik hori zuek markazuen punto bakarra. Mutrikun barakau beste eremu batzuk, landatu ezileke zen eremutan, landatu eta horren gabiz bizkat aztertzen dakigunak, eta gero ikusiko hori, identifikako hori, eta gero ikusiko hori zelan, behiratu, horre, klaro, salatu etxenboro batei, dana emikutzau, ikusi emikoro, baina lantzen gaz. Vale. Orduan erantzuna... Bai, emugutu, zelan hori jarraitzu, baina hortan baragabiz. Bai, okerrez panabil, azkenengo plenuan esan zen batzordian landuko zala gaixa, ez da? Bai, baina... Bakarrikan ez dala, igual, oandikan ez dala hain batzordian. Bai, onda, baina modu sakon baten, bai onginan lur sailei buruzko debate baten, baina hori modu zehatz baten, eskertu. Teknikarizan eskuetan da, eta hor dakau gaxa. Asi ez, momentu egaten danean eta erantzun bat dakau nien, batzordien... Eta hirugarren aipamena diru laguntzen plan estrategikoei buruzkoa. Udal bezala derrigortuta gaude hainbat urtetik, udala pizkanaka, uste dugu udalak badaudela aurrera eramaten, eta uste dugu beharrezko lana dakaula. Azkenian irizpide batzuk ezartzeko, gero herritarrei bidea errazteko eta informazio zehatza helarazteko, udalak eskaintzen duen diru laguntza guztien inguruan, nik uste dut izango dela lagungarri udal barnean, udaleko lana pizkat antolatzeko, eta herritarrei begira baita ere. Etorkizune begira lagungarri izango da, beraz, hauxe. Bale, konforme inigo, jasota galitzen da. Besteik, inok, maitxik, ez. Orduan, ia bukatu ingo dugu udal batza, eta eskerrik asko danoi etortzearen.